Arratsaldeon. Iritsi gara Errejaren milurtekoa ospatzeko antolatu diren hitzaldi sorta honen azkenera. Gaur dugu gure artean Patxi Salaberri, hain justu esan bezala azken hitzaldi hau eskainiko digu. Mila esker guztiei etortzeagatik. Anekdota txiki batekin hasiko naiz. Duela 2 asteko hitzaldian, areto honetan bertan, atze xamarrean nengoen ni jarrita, historialarian uste dut, Agustin Azkarataren aurkezpenaren aurretik izan zela, eta nire ezkerrean bi gizon zeuden, bi adiskide, eta batak besteari esan zion. Las 2 próximas conferencias son en euskera, y no sé, a la próxima no vendré, alegia nirera, pero a la de Patxi Salaberri sí. Es un tío serio y no dice tonterías, porque con las etimologías hay gente que se va por las nubes. Anekdota honek nik uste agerian uzten duen zergatik Patxi Salaberri irakasleak ez duen aurkezpen beharrik. Gai hauek minimoki segitzen dituen edonork ezagutzen du haren izena eta badakiaren sinadura zerbaiten berme dela. Hizkuntzazko mugak gaindituta ere. Nire ondoan zegoen gizonark seriotasuna zuen hizpide, nik seriotasunaz gain haren lanen zorroztasuna nabarmenduko nuke. Gaiarekin, baita bere buruarekin ere. Gerta daiteke, eta sanoa eta naturala da, Salaberri irakasleak esandakoekin ados ez egotea, baina ezin ukatuzkoa da lan filologiko zorrotzaz hornituta datozela haren lan guztiak. Eta plazera izan ohi dela, haietara behin eta berriro jotzea, iturri edo erreferentzien bila. Haren kurrikuluma seki aletzerik ez du balio, edo nork baitu eskura interneten, baina esango dut, hala ere, filologia hispanikoan eta euskal filologian lizentziatu dela, eta bi alderdi horiek nabarmen direla bere lanetan, eta katedraduna dela euskal filologiaren alorrean Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Euskaltzain osoa da 2005 ezkeroztik, toponomastikon Hispaniai proiektuko arduraduna, ego Euskal Herriari dagokion azpisailean, eta hainbat kargu administratiboagoak ere, esan dezagun, izan ditu bere unibertsitatearen barrenean. Bestalde, mundu akademikoarekin duen konpromisoaren berri ematen du Fontes Linguae Basconum aldizkarian zuzendari egin zituen urteak. Gure gizartearekin duen konpromisoaren lekuko berriz, Euskararen Nafar Kontseiluko zein Kulturaren Euskal Kontseiluko kide ere izana da. Kargu eta horiek alde batera utzita, eta aipatu ez ditudan beste hainbat, aurkezpen hau isteko niri bereziki erreferentzialak suertatu zaizkidan haren zenbait lan aipatu nahi nituzke. Argitaratuak dituen artikulu zientifiko ugarietatik harago. Nik aipatuko dut lehenik eta behin, Eslabaldeko Euskararen azterketa Eslabaldeko Euskararen azterketa toponimiaren bidez, nire ustez onomastika aztertzeko eredua ezartzen duen lana baita, eta nik ezinbestean hartara jo behar izan baitut maiz. Aipatu nahi nituzke oro bat, eta honekin hasiko naiz bukatzen, Euskal Herrialdetako herri izenen toponimoei eskainitako liburuak. Nafarroa bereko herrien izenak, lekukotasunak eta etimologiak, eta horren ispilu den, eta berrikiago argitaratua den, Gipuzkoako herrien izenak, lekukotasunak eta etimologiak. Bukaerarako utzi dut, bistan dena, Arabari dagokiona. Araba, los nombres de nuestros pueblos ezin utzizko, lana bilakatu baita, Arabako herrien izenen mundura hurbildu nahi duen ororentzat. Gaur ere horietan murgiltzeko aukera izango dugu hitzaldi honetan. Hitzaldiaren izena hor daukazue pantailan, Donemiliako Navarreko izenek euskal toponimien azterketan duten garrantziaz. Navarra... Bai. Navarra edo Golde Navarra, erdaraz normalean, eta orai arte, euskaraz ero arreja esateko
Bueno, esaten ari nintzen bezala, lehenbizi Navarra edo Reja delakoa transkribatu dutenen lana pixka gainetik eta denbora askorik ere ez daukagu ikusiko dugu. Lehenbizikoa Ibañez de Etxabarri izan omen zen, eta omen sartzen du nik zuzenen hori ikusi ez duelako, baina Landazurik aipatzen du, eta gero Karo Barojak eta Kenerrek ere bai, ez? Urte horretan, Vida de San Prudencio izeneko liburuan, Navarreko, Dorrejako toponimo batzuk transkribatzen ditu, baina dirudienez bakarri lautadakoak eta ez guziak. Orduan, dirudienez, bere izan zen aitzindaria lan hauetan. Gero, bigarrena Landazuri izan zen, 1788 urtean, eta horrek bai, Rejako edo Navarreko izen guziak transkribatzen ditu, eta gero etimologia azalpenak ere ematen ditu. Batzu pixka berezia dira, garaiarengatik segurazki, adibidez, zu aipatzen duenean, itzultzen du, tu, han, tu, allí, tu, zu, han, zu. Edo, holako ditu, ez da, nahiko berezia dira, baina gero baditu beste batzu geokiak direnak, gaur egungo ikuspuntutik ere onartuko genituzkenak, mendiola ematen duenen erraten du, mendi hor da hola, eta gero hola zer den azaltzen du, burdina itiko tokia eta hola. Eta Gasteiz aipatzen duenean ere, bukaera ez du deus erraten, baina bai gazte hortan, hori gaztea da hola, eta oso soker etzibilen mitzat. Gero, Llorentek, hor daukazuen, urte horietan, 1808an, historia liburu batzuetan, berriz ere Navarra aztertzen du, zerrendatu egiten du, eta gero, ia 80 urte geroago, Fidel Fita katalana izan zen berriz ere gaia ukitu zuena. Behar bada tartean izango dira beste batzu, baina hauek dira, nolabait esan, mende horietan ezagunenak, Fitak urte berean argitatu zituen bi lanak, bat aurrian da bestea abenduan, abendukoa zen La Reja de San Millán, eta Boletín de la Real Academia de la Historian argitatu zuen, lehenbizikoa eta bigarrena, eta ez dakiz ebilizan, baina bigarrenean hankasartzen handi xamarrak daude, eta gero batzutan herria falta dira, torrela. Ez dakiz egertatu zitzaion, baina bigarrena lehenbizikoa, baina Franco kaskarragoa dela esango nukenik alderdi hortatik. Eta gero, 20. mendera etorrita, nola ez, Koldo Mitxelena daukagu, bere 1984ko lanean, taben, testos arkaikos basko zen, Navarreko izenak zerrendatzen ditu, eta zerrendatzerekin batean oso iruzkin interesgarriak egite ditu beti bezala. Ez dakit zen horretan konsultatu zuen originala, segurazki ez dakit iturria zein den, baina gauza arraro batzuk badira. Batez ere ordenaketan, Mitxelenak herriak ipatzen ditu, eta gero Ubietok, Karo Baroja, Garzia Andrebak, eta gero azkeneko 2013ko edizioan beste ordena batean agertzen dira. Orduan ez dakit Mitxelenak zeatik aldatu zuen ordena, ez? Eta gero irakurtzeko garaian ere, arazo batzuk badira, atxe batzuk, denetan, fidagarriena duari gabe azkenekoa da, Garzia Andrebarena, 2010koa, eta gero EHUk eta Fundación San Millán de la Coruña zilengoa da, eta Garzia Andrebare hor aritu zen, orduan 2010koa eta 2013koa oso antzekoa dira, bakarrik bi diferentzia txiki daude. Eta gero bestela aipatuko ditut. Zerrendak oso luzeak dira, hemen ditut, baina ez du balio. Zen bestela, uste dut 308 izen dirala, eta ordu bete pasatuko genuke diferentziak honek aroma, azoman ditu du, beste honek ez da izeta eskibatu du, Landazurik Santi Martini, San Martin, eta gero Sursun, de arriba batzen zuen, itzultzen zuen, eta horrela, ez? Orduan, desadostasunak badira batez ere 19. mendetako autoren artean. Eta importantea da jakitea,
izenak xuxen zein diren, gero nola azaldu behar diren, nola interpretatu behar diren, eta gero hortik ondorioak ateratzeko, biztan da, ezta. Eta antzeko zerbait gertatzen da beste zerrendekin, esan bezala Garcia Andrebarena 2010ko eta gero 2013ko horiek dira fidagarriena, gainera EHUk eta 2013ko horretan faksimileare hor dago, sarean konsulta daiteke, oso ongi ikusten da, nik uste originala bera ikustea baino egokiagoa dela, handitzen aldelako, atzera egin aurrea, deus hautsi gabe eta oso ongi, oso txukuna da eta oso ongi irakurtzen da. Eta 2010koaren eta 2013koaren artean dauden alde bakarra dira, alde batetik Armentia, hemengoa Gasteizkoa, Garcia Andrebak 2010koan Armenter transkribatzen du, eta 2013koan berriz Armentei dago. Eta nik uste hor, arrazoia dela, originala ikusita, erreak, azkeneko letrak ez du ez punturik, eta ez du erreak izaten duen galtxo hori ere, ez? Orduan, modu batera bestera uler liteke. Nire iruditzen zait, dokumentua latinez idatzita baitago, errezagoa dela Armentei ulertzea, Armenter iruditzen zait pixka bat urrusko gelitzen dela, baina esan bezala hor dago, ez? Eta gero, bigarren aldea da boara, batzuek boiara, transkribatu dutenak, eta gero beste bakarren bate bokara, ez? Herri ustu baten izena. Eta hor 2013ko edizio hortan erraten da originalean bokara dagoela, baina ze hori tatxatua dagoela, hola erraten dute, eta hori dira bi diferentziak. Dena den originala ikusita, hor bokara agertzen da, zeo batekin, baina zeo horrek gainean puntu bat dauka eta azpian beste bat. Orduan, hori paleografian aditua direnek eta historialariek erran beharko dute, hori tatxatzea den ez den nik ezakite, baina bokara dago puntu bat gainean eta beste bat azpian. Eta horrek interpretazio arazoak sortu ditu. Orduan, esan dut Mitxelenak taben hainbat ohar interesgarri egin zituela. Ez duzu ikusten. Lehenbizi erraten du, iritsi zizkiun izenen egoera ez dela ona. Badakizue Navarra, bezerro gotikoa zelakoan, hori desagertu da, eta hor agertzen zen, da gero daukaguna da bezerro galikanon dagoena, ezta? Eta baliteke batetik bestera aldeak eta diferentziak izatea, ez? Edozein modutan, batzuetan iduri du eskribaoak dokumentua kopiatzerakoan, eta oso kaligrafia ona da, eta gainera gauza importantea da, azken batean sosa dirua da olako gibelean, atzean. Orduan, Mitxelenak esaten du, betolatzaren kasuan, zera dago, betelogaha, da hor dokumentuan dagoena, baina betolo, lo, baina hori la, ele bortiz bata, betello zaha edo betel jo zaha erran beharko lukeela, ez? Betello gaha dago. Bakigu betolatza dela, orduan iduridur Mitxelenak arrazoi daukala. Gero erraten du baitare opakua, opaku izan beharrean, opauku da Navarrean, eta erraten du hor erratua dagoela, ez da, utza dagoela. Eta gero mendibil herri ustua, ez mendibil oraikoa, mendihil idatzia dago, hor arazoa dago, konsonante batzuk, G, B eta batzutan, horiek agertu beharrean, H agertzen da. Orduan, iduridu, zenbaitetan eskribagoak ez zuela ongi ulertu, gaizki kopiatu zuela, zen bestela etimologiaren aldetikan, ez du zentzu handirikan iruditzen zaitez, gardelihi, gardelegi esateko gardelihi, agertzeak edo mendihil, mendibil, adiazteko. Gero, opakoaren kasuan, nago hain seguru, hain zuzen ere, oretia adibidez, oreitia delako. Gero, pixka lekeitio bihurtu zen bezala, ez? Orduan, baliteke, behar bada, opakoa, izanik ere, etimologia garbia da, ez da? Opaukua bihurtu izana, oreitia bihurtu zen modu berean, ez? Edo antzekoan.
Gero erraten du alma eta paldu gaizki daudela hor iluzea ele batekin nasi zela. Berez aima delako, barkatuen, herri ustua, eta gero faidu edo faidu, ez? Orduan ez da paldu eta ezin izan, hor arazo grafikoak hau. Eta gero, Zikujanoren kasuan, 74ko lanean Mitxelenak erraten du, hor daukazue, ez daukazue, ni hemen ari naiz, hemen epa. Hola dio Mitxelenak. También secungau, que corresponde a moderno Zikujano, tiene que estar por algo así como sekugano edo sekutsano. Irakurri beharko hori, ondoko lan batean berriz, erraten du 74ko hortan gaizki irakurri zuela, eta berez sekugnau da, hola originalean, eta hori sekuñau irakurri behar dela, ez? Eta ala dela uste dut. Bueno, gero, zer gehiago esaten du Mitxelenak, ez da hola Erdi Aroko dokumentuan artean, Navarrak bezain itxura arkaikoa duenik, hori bat, eta gero garrantzizkoa dela, Araban batez ere, Burgosko herriren batera agertzen da, baina hiru eremu garbi ikusten dielako, ezta, eremu euskalduna, erdalduna eta bien artekoa. Hori normala da, toponimia askotan aztertzen dugu, euskararen eta erromantziaren arteko muga nondik nora diren ikusteko, ezta. Eta gero, erraten du toponimoen arkaikotasuna izenen tamainan nabari dela. Navarreko izena luzeago izaten direlako oraikoak, baino, adibidez, maestu edo maestu, Mitxelenak erraten du bajahestu dela Navarrean, baina ez da bajahestu, hor nazi zen bajahestu da, bigarren atxe hori ez dago originalean, baina Mitxelenak hor sartu zuen. Eta gero uhula, ele bortitz batekin, ula birtu da, edo gero za atxizkia, gaur egunean za. Bai. Bueno, gero, erraten du baita ere, H ugari izateak iparraldeko kito ematen diola dokumentuari, eta hala da, ez da, dokumentu ikusita H-ak alderdi guztietan daude, pixka bat iparraldeko testuetan historikoki gertatu den bezala. Bakizu gaur egunean aspirazioa esperena galtzen ari dela, baina, oraindik ere hor dago neurri batean. Eta erraten du, H hori agertzen dela baita L, N, ere edo R ondoan ere. R ondoan ere, ez dakit xuxen zegatik erraten duen, segurazki luperho horreatik, gaur egunean lupierro baldin bada, baina originalean R bikoitzik ez dago toponimo laburtua dagoelako, ez? Eta gero erraten du, H hori, asperena, latin etorkikoak diratekeen erraten du, hau da, ziurtasunik gabe, ez dakit zegatik, baina ana eta ano atxizkietan, adibidez, audikanan edo dagoen horretan, ez dela sekulan atxirik izaten, latinetik heldu direlako, baina ez durratean anuren genitibotik, anitik atera den ainek atxea baduela, adibidez, muniahin, agertzen da, edo haurahin, eta hor, nire ustez, ani daukagu, ez. Eta gero, bokalarteko LR pausoa aipatzen du, eta adibidetako Padura, herri ustua, versus Paul, gaur egunean, ematen ditu, hau da, lehenbiziko izango litzateke euskararen barneko bilakaera, eta bigarrena romatzearen gaztelaniaren barnekoa. Eta gero, bokalarteko lekune horretan, N bigun horiek, oso zauna den bezala, erortzen direla, ez? Navarrean kerrianu eta mizkina zeltzen dira, eta gaur egunean berako laidazten ditu gerri hau, uste dut herri ustua dela, ez da egin nonbaiteko aurkintza den gaur egunean, eta mezkia. Bai. Bueno, gero, erraten du baita ere, bokalarteko lekunean, Navarrak L bikoitza, ez da berez L, euskaraz, L, ez, alboko bortitz bata, edo LH eta NN edonean euskaraz horiek L eta N eman dutela, urren ez urren, eta erdaraz berriz, ezaguna den bezala, L edo N ez. Adibidez, angelu edo
agelu, agilo, edo adana, edo erretana, versus erenna, ereina, eremu erdaldunean eman dezagun. Gero, grafia kontuak ugitzen ditu, NG horrekin normalean ene adirazi nahi izaten dela, eta LG-rekin ele. Eta gero, urrengo paragrafontan diona, ez dut oso ongi ulertzen, eta orduan ez dut hemen aipatuko. Nik neonek ere ongi ulertzen ez duelako, ez dakidalako zeharra nahi zuen. Gero euskaraz gauzatzen den N edo L ondoko eskaria oskaben ahostuntzea aipatzen du, hau da, saltu latinez, euskaraz saldu, hori oso zauna da, baina hala ere elke guren, elke, nahiz eta gero araban elgea izan ez, eta Bizkaian elgeta eta oso zaunak izan ez. Gero, hasierako legunean hitz hasieran, BP aipatzen du, hor daukazue, Bariza Haza, hori Parisa, edo Betrikiz, Petrikiz, baina ez bakarrik Navarrean, Betrikiz hori 16. mendean, oraindik ere berekin agertzen zaigu. Gero Betruz, orain Pedruzo, gero batzutan PF daukagu, Paidu, esan bezala, Faido, edo Faidu euskaraz, ez? Gero, hau berezi xamarra da, Prango agertzen delako Navarrean, baina gaur egunean da Franco da. Eta orduan hor arraroa da, alde batetik PF txandakatze hori ez da arraroa, ez da? Baina gero NG, NK bihurtzea, euskaren barrenean bintzat iruditzen zait arraro xamarra dela, ez? Eta gero Pudion ere, PF daukagu, gaur egunean Fuidio, mitxena Fuidio endakar. Eta gero Foronda, hor Navarrean, 2025an Oronda agertzen da, aipatzen du, baina ez du erratean deus. Zegatik ez duen FA edo aspirazioa dagoen, edo ez du deus erratean. Gero hitz hasieran berriz ere, hori, KG paus hori aipatzen du, hor dago zuen Gamboa, Gerrianu Gerriau, Kineia Ginea, Kirku Girku, eta bar, eta gero, interesgarria dira, karre luzea hori, eta Guzkiano gaur egunean Uzkiano, orduan, ikusi beharko nuke, hasierako G hori, berez, grafema hutsa den, edo atzean, edo benetan G ebakitzen zen, ezta? Eta ala baldin bazen, esan beharko nuke zegatik dagoen G, ez? Iduri du Fuskius, persona izena dagoela hor azpian, F-dun forma bat, orduan, azaldu beharko nuke G zergatik dagoen baldin eta pentsatzen badugu G hori benetan G zela, eta ez grafema hutsa, ez? Askotan batek ez daki agertzen dena benetakoa den edo oker zenbaiten, ez? Eta nik uste gaur egunean Navarrean hori dela oraindik ere ongi ikertzeko dagoen, ezta? Grafia kontuak eta azpian ze gauza dauden eta zerrez. Eta gero karre luzea, gaur egunean ar luzea, hor C batekin agertzen da, eta, bakizue, jarri hitza kar errorrekin lotu dela, mitxena berak ere hola egiten du, fonetika historika baskan, eta, oso gauza ezaguna da. Uste du, lakarra tamen dago, ez da hola oso ados horrekin, mitxena hola aipatzen du, eta ikusi beharko nuke zergatik, gero egia da, 16. mendean, oraindik ere, arre luzea agertzen dela, batekin, eta forma oso arre. Iduri du, jarri eta luzea dela, baino, eta gero konsonante galera ere aipatzen du, gogate idatzita dago, baina hori txotxate irakurri beharko da, gero txotxat delako eta gaur egunean otxate ustu dela, herri ustua, eta gero azazeta, Navarrean azazaheta dago, H hori goratua dago, baina hor dago, letra txiki pixka goratua, eskiba hori aztu izan balitzaio bezala hasieran, gaur egunen azazeta da, erdaraz, ez? Eta gero herrikoia esaten duten ez, zaita, ez? Orduan, hor
laburtza izan da, konsonante galera, eta berdin kasizedo, gaur honean kaizedo, kasizedo, agertzen da Navarrean, eta baina hiru dira, hor Navarrean agertzen direnak. Eta bueno, gero, Karo Barojak ere, Navarreko izenak transkribatu zituen, eta hori bakarrik, gero etimologia azalpenak ematen ditu, eta hainbat luze eta zabal mitzo da, ez beti ongi, ez baitzen hizkuntzalari azken batean, orduan, hor lan luze horretan, txizkiak aipatzen ditu, toponimoak sailka daitezken eremu semantikoak ere ematen ditu, gero erraten du Landazurik tontakeria batzuk erran zituela, adibidez, hori aipatu, ez du aipatu hau, olarizu, jolarrizu, dago Navarrean, baina honek jolar bizu, aipatzen du, eta dos galloztu erran zuela Landazurik, eta, edo arbigano, arbijano, nabo komido, eta holako gozak toponimian ezinezkoa dira, ezta? Eta gero egiten du fitak ere olako batzuk erran zituela, ez? Orduan, Karo Barjoarekin segituz, erraten du toponimoak hola Navarrekoak, hola sailka daitezkela, hor ikusten duzu bezala, Euskararen bidez azal daitezkenak, erromantzetzat har daitezkenak, gero latimotako izentzat hartzen dituenak, eta gero etorki argikoak ez dienak, baina filologia romanikoaren arauak onar ditzaketenak, ez da? Pixka mitxenak ebatzen zituen hiru eremu horiek pixka bat zabalduago nola baita esan. Gero erraten du, Arabako datutan F eta H agertzen direla, eta beraz, ezin zaiola Euskari leporatu gaztelaniazko F eta H-eri gertatu zaiena. Gizue, erran izan dela, gaztelaniak ez duela, H-a duela, Euskaldunok F esaten ez genekielako, ezin genuelako, tarduan esaten genuelako, aspiratu egiten genuelako. Honek ez etzio eta beste askok ere berdin. Eta gero, eta hau, azaldu beharrekoa da, parece por otro lado que la confusión clásica del vasco actual entre P y F, adibidez, faria, paria, tankero horretakoak, que ha dado lugar a tantos chistes, ez du txisterik aipatzen, se haya reflejada en la reja, eta gero horren erakusgarritako edo, parango eta pudio dakartza, gaur egunean, bere hitzetan, franko eta fuidio. Eta gero erraten du baita ere, Euskarak nazka diola hitzasierako erreari, eta hori, ezagun da, ezta. Orduan, erentan aipatzen du, 1946 urtekoa, Navarrean errentana da, eta hoi retana dio, eta gero arispaldizaka, hoi respaldiza, baina hola dio. Gero, hoi importante izan daiteke, Menendez Pidalek, batakizue, toponimia prerromanika hispanikan Euskararen eta arteko muga finkatu zituen, bere liburu ezagun horretan, eta Euskara Zaragozaraino bertaraino ez probintziaraino, Zaragoza hiribururaino darama eta Logroñoraino ere bai, eta, Karo Barojak erraten du hori gehiago dela, errespetuz, baina, eta beira hola dio, yo no me atrevería a sostener una tesis tan atractiva y brillante por razón de la intensidad con que en 1025 mismo se encuentran elementos romances en la reja y sobre todo en la parte de Álava Occidental y Tierra de Miranda. Creo que un recuento de nombres y un análisis cuantitativo se imponen para llegar a obtener una visión más ajustada. Alegia, Menendez Pidal optimistegia izan zela alderdi horretatik, ez da? Eta arrazoi du honek biztan da. Arrazoi Karo Barojak. Gero, hor agertzen dien toponimoak, Navarrean agertzen dien toponimoak aztertzen ditu, ez bakarri Navarrekoak, gero Kalahorrako zerrenda batean, gero hauko datuak ere ukitzen ditu, eta erraten du, Euskal toponimian bi edo hiru osagai dituzten izen deskibatzaileak oso arruntak direla, ezta? Eta erraten du baita ere,
olakoen ugaritasunak beste bide batzuetarik doazen ikerketak egitea galarezi duela. Eta hor, erran nahiko du nik uste, toponimoetan antroponimoak ikustea galarezi duela ikuspegi horrek, ez da, López Mendizabalek eta ez zuen antrotoponimorik ikusi nahi, ez? Hau da, persona izen batean oinarritu toponimorik, denak ziren deskibatzaileak, ez? Goiko larrea edo bigoztegize edo hola, eta honek ez zerraten dio. Gero eratorpen atzizkiak ukitzen ditu, aga, etatza eta pilo bat, eta gero sufijos de posizion deitzen dituenak, horiek guk normalean posposizio deitzen dituguna dira, ez? Alde, arte, aurre, gain eta horiek guzia izenak dira, beti ere. Gero toponimotan agertzen diren bat izen, ukitzen ditu, eta batzutan, hori, esan bezala, toponimoen azalpenak emate ditu, baina askotan, ezin dira ontzat hartuen ere ustez. Eta hor dituzue ukitzen dituen izenetako batzuk. Eta gero, Arabako toponimian daukagun elementu romantziari ekiten dio, eta hor daukazuna dio, Arabako erdal izenak euskarazkoen antzekoak dira, eta pika antrotoponimo gehiago daude. Eta, en otras palabras, mientras el vasco tiende a lo descriptivo y se fija en los elementos del paisaje, el hombre de habla romance tiende más a personalizar. Bueno, nik uste hori ez dela horrela, hori kuantifikatu beharko genuke, baina toponimia nagusian da herrien izenetan antrotoponimoak, persona izenetan oinarritu toponimoak oso ugariak dira, ez? Bueno, gero Billa eta Fundus ugitzen du, ano duten toponimoak, eta gero hain dutenak. Hain dutenak, bakizue bere materiales liburuan, anutik atera dela, da akusatibotik atera dela dio, Mitxena berriz esaten dio, ez izatekotan ere, anitik, ez, genitibotik atera dela hain hori, eta honek kostatzen zaio onartzea. Ez honbutan erraten du hor dakazuna, creo que mi teoría antroponímica, fundada en la cantidad tanto como en la calidad, no ha sido rebatida satisfactoriamente, ez? Pixka López Mendizabal eta jende horietaz ari da hor. Eta esan bezala, kostatzen zaio hori hain, ani genitibotik atera dela onartzea, baina ondarrean iduri du nahi gabere ontzat hartzen duela. Bueno, eta orain ja nire kontuak, lehen erran bezala, segitongia dirazi dudan, baina Navarrean arazoetako bata jakitea, gaur egunean badakigu gutxi gora bera bi salbuespen horiekin, hori Armentia, ez, Armenter edo Armentei dagoen, eta gero boara, boiara, bokara gertzen baita bi puntukin, gainerakoak ongi irakurtzen dira, badakigu nola transkribatu behar diren, ezta? Eta, ze gertatzen da, baietz, hola irakurtzen dela, baina batzutan, hola zela sinestea zaila dela, ez? Adibidez, gaur egungo Lakorzana, Navarrean, 2025an, Logorozana zen, ez? Logorozana idatzita dago, tarduan oso zaila egiten zaigu, batez ere romantzen ikuspuntutik, ez? Bokalarteko G bat, hor metatesia izan du baldin bada, K, G batek K eman duela sinestea. Kontrakoa bai, baina GK bihurtzea gaztelaniaz zaila da, ez? Eta gero barrundia, barrandiz idatzita dago, barrandiz. Pentsatzen badugu barrundia barrandizetik heldu dela, barrandizarragoa delako, txoratuko gara, oso zaila izanen da barrundia azaltzea, ez? Barrundia horrek Euskaren barnetik badu azalpena, barrundiarekin lotua dago, barrun, barru, eta horiekin guziekin, eta orduan iduri du hor, eskribaoan hasi zela, zerbaitengatik, gaizki gopiatu zuela, edo astelenean egin zuelako, bestondoarekin, edo euskalo, baina beti ere, Eta gero, hau agertzen da, algio hori López de Gereñuk algia, aipatzen du, ez da gizagatik algia, algio da, hor dagoena, algio hori zer da. Kontua da, elegerekin adierazten zela,
eta hori alio, irakurri beharko da, iduri du toponimo segidangatik dallo dela, ez da? Orduan, pentsatzekoa da, eskiro hauak dallo ikusi eta pentsatu zuela hori de allo zela, ez? Eta orduan de hori gero kendu zuen eta allo utzi, eta hola gelditu zen. Hori normala da, Nafarroan gaur egunean el Valle de Hierri esaten da, eta hori berez el Valle de Hierri, zen de Hierri da, deio herri. Orduan, hor berranaliz egiten da, eta de hori pikutara. Gero, Basauri eta Axarte, hola daude, Navarrean, hola idatzita, gaur egunean erdaraz behintzat Bajauri eta Ajarte dira, orduan kostatzen da pixka bat, niri behintzat, Basauri hori, ese bikoitz horrek segurazki soinu aurre palatala diazten du, ez? Xe, gaur egunean ixerekin diazten duguna, eta nik ez dakizegatik palatalizatu zen ese hori, ez iduri du etimologia garbia dela, ez? Hor Bilbondoan dagoen Basauri bera dela, hau, hizkuntzaz. Eta gero, Axarte hori, gaur egunean Ajarte, iduri du aitz, hau da, atx eta arte dela, orduan ez dakiz arrazoi dagoen txe hori xe bihurtzeko. Gero, belarizazioa espainolez normala da, ez da, Axartetik Ajarte ateatzea, baina Euskararen barrenean xe bihurtzea hor, pixkat arraroa egiten da, orduan hori azaldu egin beharko genuke. Gero, beste gauza batzuk, ez da Navarrekoa, baina bai 13. mendekoa, egungo albaina, albaita agertzen da, hemen segurazki eskriboa nahasi izango da. Ez da nahasi, gero albaita errepikatzen delako, eta mikrotoponimian, eta oraindik ere mikrotoponimian batean bizi dago aldaera hori, albaita delako, ez? Orduan, kasorretan zein behar dugu, iduri dut toki beretik atera direla biak, askiantzekoa dira, baina bilatu behar diogu jatorri amankomuna, eta azaldu, zeratik bat bihurtu den albaina, eta bestea albaita, ez? Albaita Euskararen barrenekoa da, biztan da, eta albaina berriz, erdarazko bilakaera, ez? Gero, errojeta eta onraita, horiek ere Navarrean errojeta agertzen da, atxerekin errojeta, eta gaur honean onraita da, ez? Orduan, biak lotzea ez da erraza, ez? Nola, zeratik hasierako errojeta balin bazen, onraita nola bihurtu den, ze pauso, ze gauza gertatu diren hor. Ez da erraza, ni saiatu nintzen, liburuan, baina, zaila da. Eta gero beste hau, olarizu, hola dago idatzita, Navarrean, jolarruizu, bai? Erre hori dela eta, erre bigoitz hori, iduri du kontu grafikoa dela. Hor badira Navarrean, juribarri, batzutan jurribari, eta hola, nahasketa do pixka bat, ere eta erre hor dantzan dabiltza juribarri moduko horietan. Eta nik uste, kaso horretan, hola dela, zergatik, ez bakarrik gaur egunean, gerore, ja, 13. menderako, 12. daroa da, beti erre bakar batekin agertzen delako. Orduan horrek esan nahiko du Navarreko jolarruizu hori ez dela zuzena erreari dagokionez. Beste kontua da tarteko u hori behar bada jatorrizko izango da. Kasuren bat daukagu adibidez Bizkaiko fika, lehenago fuika zen, ez? Holako laburketa tarteka gertatzen da. Eta gero, azaldu beharko genukeen beste gauza bat da, etimologia, zer den hasierako jola hori, hola ote den, hau da, burdinola, olja, edo ze arraio ote den, ez? Eta, hola horrek, normalean, olja, atxea badu, baina, bigarren silaban ez hasieran. Orduan, gero ere, oljarizu dokumentatzen da, 12. mendean, eta nik esango nuke, kasu horretan ere, atxe hori hor, ez dela benetakoa. Hor nahasketa bat izan zezak eskribauak, bigarren silaban ikusit lehenbizikoa pasatu edo ze gertatu zen, baina nik esango nuke, etimologiatan sartzen gara, olaren etimologia hortan, ez dela zuzena, ez? Eta, gero hauek franko eta frangu, Navarrean franko daukago, gero gaur egunean franko da, eta euskal toponimian horiek franku eta frangu dira. Orduan hor gauza batzuk azaldu behar ditugu, PF pauso hori, gero NGNK txandakatze hori zergatik, eta gero bukaerako OU.
Euskaraz iduri du beste batzutan bezala, u geneukala, eta gero hori, ja Navarrean agertzen dena, prango horretan, erdara eragina dela, ez, beste askotan gertatu den bezala, ez. Gero, beste bat, Mandaita eta Montebite, Navarrean Mandaita da, joder, eta bi hauen nola lotzen ditute elkarrekin, ez, ematen dut toki beretik atera direla, baina nola. Orduan, hor dokumentazio ikusi behar da, eta hori guzia, eta nik esango nuke monte hori azken batean herri etimologia bat edo izan duela, oda jendeak hasierako manto edo mantu zena erdaraz, euskaraz manda edo mando, monterekin lotu duela. Eta gero, hau, bikuña eta pinguna, hola dago, Navarrean, bikuña da, hori badakigu. Orduan berriz ere P eta B, hori bekatu bezala, ez da zaila, azaltzen. Gero, lehenbiziko N hori, pingunan daukaguna, pentsa zekegu disimilazioz lehenbiziko N hori erori dela, hori izan liteke, behar bada. Baina, gero, beste arazoa daukagu N bikoitz horrekin, normalean, esan dudan bezala, Navarrean eta erdiaroan oroar eneko adidez, gero inigo, erdaraz inigo bihurtu den armantzan inigo eta hori guzia eneko ebien erekin agertzen da, ezta? Orduan, iduri luke hor, pinguna irakurri behar dugula, ze normalean, erran bezala, Navarrean ene emateko NG izaten dugu, baina gaur egunean bikuña da, eta bikuña enedun forma hori zaharra da. Eta gero erdiaroan NN agertzen da batzuetan, eta berdin gertatzen da betoinun, minaon eta beste batzutan. Ez da, orduan nik esango nuke hau salbuespena baldin bada ere, hori pinguña irakurri behar dela lehenbiziko, ez dela pinguna, pinguña baizik. Baina hori, bueno, eta gero bestea, luperho, hori laburtua dago, lupho, uste dut dagoela, zerean, Navarrean, eta gero autoreo luperho garatu dute, gaur egunean uste dut nubaitere, hori López de Gereñu biltzen du, benta badoela zeizarritan, eta lupierro. Orduan, hortik atera izango dute, hori, hor RH zegoela, baina Navarrean laburtua dago, eta hor ez dago errerik. Eta gero, bueno, hauek lehen aipatu ditut, karre luzea eta ar luzea. Eta gero, bueno, badira hainbat gauza aspirazioarekin. Olari zurena ikusi du, gero, hau, Arrarain, Burguko, lehengo herri ustua, eta Hararihini, dokumentatzen da, bueno, biak batzea ez da hain errazare ez. Eta gero, Araia, Navarrean hiru atxerekin agertzen da, eta hori oso arraroa da, baina ez da oso luzea, ez, toponimo Harhahia. Orduan, ni saiatu nintzen atxoiek azaltzen, azkeneko eta azken aurrekoa, bueno, hainbestean, azalik ezkera lehenbizikoa, nondik atera da, baldin eta oinarrian arai baldin badu, araiuz. Eta kontrastan, bada idazkun bat, inskripzio bat, araika, arai filia, ez da, bueno, F bakarra da, baina filia, ez? Hau da, araika, arai horren alaba, ez? Orduan pentsatzeko da, eta gero Trebiñon araiko dauko, orduan araia horren azpian ere, arai da, hola, ez? Bila araiana, edo araiana bila, edo tankero horretako zero izela, ez? Araiuz edo arai horren lurra beti ere, ez? Gaina Errioxean, arhai juri dokumentatzen da, eta iduri du, bueno, juri bagizue, bilaren euskarazko bertsioa dela, biztan da, kasu hauetan, ordan oinarrian berriz ere arhai hori daukagu. Horrez erran nahi du, pues segurazki araika arai filia horretan atxeren bat falta dela, edo gero sortu zela, hori ez dakitez, baina iduri du Harhahia horren kasuan azkenekoa justifika daitekela, azken aurrekoa baitare, arjai horrengatik, baina lehenbizikoa, jaraiuz zela, edo jarja, ez dakia no zen. Bueno, atxea zeukela, atxiran eta gero ere pentsatzen ezpadu, pues zaila, ez? Eta gero, hilarduia eta hilarratza, hola daude Navarrean,
hilardui, ez da L gogorra da, eta hilarratza ha. Orduan, H horiek, mitxenak, fonetika historika dauzkan ipatzen ditu hilharre, aztertzen duenean, baina ez du esaten deusola erabaki garririk, ez da bustitzen, kasu honetan. Orduan, hor, hilarra baldin badago, hilarra, hau da, landare izen hori, esan, nuke H-a zagatik dagoen, ez? Eta, bueno, Navarreko aldaerak biztan da ez dira aski, ez? Lehenbizi, jakin behar dugu, Navarreko izen horiek gaur egunean badiren ez diren, edo gaur egungo, azken mendetako zeri egiten dioten erreferentzia. Eta hortarako, hori, tarteko lekukotasuna behar ditu, eta hortarako dokumentazioa aztertu behar dugu, biztan da. Eta ez bakarri dokumentazioa, gero mikrotoponimiako lanak ere egin behar dira hor, gure mikrotoponimoetan euskal izenak batzuetan frankotan azaltzen direlako, ez? Adibidez, Lubiano, hor dokazue Lubinau, eta edo Siriano, Zirau, lehenago Siriau, hor dokazue, edo Mandoia, Mandojana, Mandoia bidean, edo Mandoja bidean daukagu, eta gero Markinez, gaur egunean uste dut, oker espanaiz, Markinezkarekin dela forma ofiziala, baina hori erderazko forma da. Euskeraz bakigu Markizpidea horretan, eta gaina hola behar du, Markiz zela. Hau da, ene hori erortzen zela, eta jatorrizko forma Markiz hori zela. Gero toponimoen etimologia azaltzen saiatu beharra dago, biztan da. Nolabaiteko argitasuna lortuko badugu, hori arriskatu behar dugu pixka, pasatu gabe, pixka julenek errandun bezala, ez? Etimologia azalpenak eman behar dira, baina beti zentzuz, eta sobera pasatu gabe, eta hori arriskuarria da. Baina hortarako lehenik eta behin esperientzia pixka behar da gai hauetan. Bestela, batean hasten baldin bazara etimologia egiten, arazoak, ez? Mitxelenak karasta eta doipa azaldu zituen, hor busti zen bera, bustiko milen artean. Gero, zahatzizkiaz, lakarrak eta manterolak eta idatzi dute, nik ere bai, ez gaude oso ados hortan behar bada, julen helen errandun bezala, nik ez dut oso garbi ikusiko bano, esango nuke, hauek arrazoi dute, baina nik ez dut garbi ikusten, hori da, nire arazoak asuntan, ez? Ezo modutan hori aztertzen hasten garelari, baina morfofonologian sartzen gara, azperenean, gauza komplikatua, euskaran historian, hau da, zeinek hori ezin du egin, ez? Eta onomastikariak, gauza hauetaz hitz egiten hasten garenean, esan behar dugu nolako toponimoa den, deskribatzailea den, kokalego adierazten duen, balioespena, kanpotik hartua den, ez? Olakoak badira. Iluna den, zalantzazkoa den, eta antrotoponimo balin bada, esan behar dugu, azpian zer dagoen, ze izen dagoen, eta hori askotan, izenak erregistratuta daude, gaur egunean badira olako datu baseak, eta ez da inzaila, lehen zailagoa zen, baina beti ez da erraza, ez? Eta, horietan, geuretuak diren izenak, sartu ditut, Gardele, adibidez, Gardelegin, dagoen Gardele persona izena da, Gardiel edo Gardiel bera da, ez? Gardele, edo Sansoeta, herri ustu baten izena da, hor Sanso daukagu, gero Afrikazioa noiz gertatu zen, edo noiz ez beste kontua da. Eta gero, geurenak direnak, estarroan, estarrona hortan daukagun oinarria. Estarro hori hor izartxo dauka, izartxo aparatu diot, erregistratu ez daulako. Baina, estarrona, baldin badu larra ona, euskara larragoa, eta azpian larraji, teonimoa baldin badu, edo Lemoan, edo Leioan, edo Aramaio, edo hainbatetan, antroponimo baldin badu oinarrian, pentsatzekoa da, hemen ere izango dugula. Naiz eta jatorrizko estarro hori zer den ez jakin. Badakigu, Joakinen lanei eskerez, Akitanian Janarro geneukala, eta bukaera hori ezaguna zelaan, eta gero Nafarroan ditugu Uztarroze, eta nik uste oinarrian Uztarro dagoela, hori ere ez dago registratua, eta Iruñetik hurbil gaur egun Uztarrotz, lehen Urtarrotz zen, orduan hor Urtarro, beraz, Estarro, Uztarro, Urtarro,
Gero, oraindik ere deitura da Nafarroan, Artaxioan dokumentatzen da Erdi Aroan, Laskarro, gaur hemen Laskarro da, eta gero Gaiztarro ere deitura da, patronimiko ere bazuena Erdi Aroan, Gaztarroitz. Orduan, horietan denetan bukaera bera daukagu, ez? Eta, bueno, hau ikusita nire iruditzen zait, batzuek defendatzen duten autonomia erkidegoaren nobitesan, Euskalduntze berantiar horrek ez duela funtsik. Nafarroatik etorri ginela, Araba, Euskalduntzera kasontan, ez dela, ez? Bueno, gero, Navarreko toponimoek Euskal Herriko leku izenen banaketa hobeki ulertzen laguntzen dute, eta hori zertarako, bueno, gauza askotarako, ez? Adibidez, aipatu du Gerrianu, hori Navarrean agertzen dena, gero Gerriau bihurtu dena, ene hori erorita, aldera dezakegu Bizkaialdeko gerrikarekin eta gerrikaitzekin. Ze oinarria bera da, naiz eta txizkia bana izan, ez? Ikusten dugu hegoaldean, adibidez, gehiago badira, baina anu daukagula eta baita ika ere. Ika hori batez ere Bizkaialdean, Sondika, Gernika eta, bueno, badakizue, ezta? Eta badakigu baita ere iparraldean olakorik ez da hola. Anu dunik uste dut ez da hola eta ika dunik uste dut ez da hola bat alerik ere, ez? Baina badira iparraldean hitz dutenak, ez? Adibidez, Berasko hitz eta ne ustez latineko genitibotik atera direnak eta horiek Nafarroan, Araban, Okariz, Gamiz, Albeniz, Albiz, oso normala dira eta toki gehienetan, ez? Eta gero, bueno, hain bukaera horrena, Ikerrek eta biok landu duguna interesgarria da. Araban ere badira batzu, gutxi badira, baina batez ere Nafarroko mugan, ez? Orduan, interesgarria ikustea gauza horien banaketa mapetan nola den, zertarako batzutan modak izan daitezke, baina gero populazioaren banaketa edo gauza nondin oroian ziren, edo ikusteko balio dezake, ezta? Eta hau da, hain duna, gore artikuluan sartu genuen mapa, orduan ikusten duzue hain hori, Euskararen barreneko goza latinetik etorriko da, baina pentsazue, ikusten duzue, gorri zaudenak dira herriak eta urdine zaudenak herri ustuak. Orduan ikusten duzue, Euskararen boga ulertzeko Zangoza eta Fallan egontzen, ez? Eta toponimo horiek hortik goiti ditu, hau da, eremu Euskaldunean, ze eremu hori Bonaparteren mapan ere, oraindik ere, artean ere Euskalduna zen, ezta? Gero baditu batzuk Zuberoan, baina Zuberoan bakarrik, eta gero Gipuzkoan baditu batzuk, Orendain, Andoain, eta olako gutxi batzuk, eta gero Araban, hor bat falta da, Andoin, Urabain, Agurain, Munain, lehen Muniain zena, Muniahin, Navarrean, eta gero, harrigarria da, hor, Gaztiz ondoan, pixka bat Nafarro aldera, baina hemendik hurbil, Gardelain herri ustu bat bazen, eta bitxea hor Gardele daukagu, Gardele egin daukagun persona izen bera da, eta gainera hor Nafarroan, Tafallatik ez oso urruti bada, bueno, Tafalla eta Zangoz artean Oibararaneko Bizkaia deitzen da alderdi hortan bada herri ustu bat Gardelain, izen bera da, bietan. Orduan, bueno, hemen ikusten da, Araban gutxi direla egin dutenak eta horrek ze pentsatu eman dezake behar bada, ez? Gero, Navarreko datuek eta ondokoek laguntzen digute gauza asko ikusten, ez? Euskararen historiaren inguruan hemen ez ditugu ikusiko sobera ez aspertzeko, baina, a ber, ja pasatzen den. Bueno, aspirazioaren interesgarria da, baina nahi sartuko, eta ja bukatzeko, Navarreko izen horiek, ez bueno, hori gauza zarra da, aspaldikoa, 2025koa, baina horrek izan du eragina azkeneko mendiuntako gauzetan ere. Adibidez, hiri honen izena Gasteiz da, eta Gasteiz hori, Gasteiz itxurarekin Navarrean agertzen da. Gero ere behin edo beste agertzen da, baina gero galtzen da, eta gero berriz, azkeneko ez dakit noi xuxen, baina 20. mendean errekuperatzen da, ezta? Orduan, bueno, hori garrantzizkoa da, ezta? Gasteiz Arabako hiriburua delako, berdin gertatzen da Agurainekin, Jaurahin da Navarrean dagoena,
Egia da, gaur egungo forma pixka bat makillatuak daudela, atxeak gendu zeizkieta hola, funtzionalagoa dira berbada horrela, eta berdin dulantzi, alegria dulantzi, Navarrean dauna dulantzi da, hor NTZ sartu zen, gaur egunean N-ren ondotikan neutralizazioa olako eta ZC bihurtzen delako, baina ez dakigu 2025an ala zen, ala etzen. Navarrean ez dago TZ-tarik. Eta gero batzuetan, eta honekin ja bukatuko dut, Burgu eta Narbaxaren kasuan forma arautuak, ofizialak, bideak dira, okerespa naiz, euskaraz, Burgelu eta Narbaiza. Baina horiek oso zaharrak dira, horiek 2025koa dira. Gero badakigu euskaraz, zela Burgelu erraten, Burgu zen, eta hori Burgu bidea, eta holako mikrotoponia oso garbi ikusten da azkeneko mendetan, Elburgo Burgu, zela euskaraz, ele horik kenduta artikulua galtzen delako, euskaraz. Eta gero, Narbaiza, han hemen errepikatzen den toponimoa da, ez dakigu xuxen zer den, nik behintzatez, baina badakigu Narbaixa forma oso goiz sortu zela, aize hasi eta mendebaldeko euskararen ezaugarria, eta uste dut 13. menderako Narbaixa zela, gero espainolen Narbaja bihurtu zen, gaur egunean Narbaiza da herrian izena, okerespa naiz, ofiziala eta bakarra, eta iruditzen zait forma zaharkitu egia dela, baina herriko ekola erabaki dute eta hola dago. Eta hori zen esateko neukana, beste gauza asko ere bai, baina ja nahikoa esan dut. Nekin bukatuko dut. Norbaitek zerbait esan edo galdetu nahi baldin badu, pues aukera baduzue. Eta Tiulenek esan behar duen hori edo nork, baina nahi baduzue. Galdera bat egingo dut. Erraza, itzazo. Bai, uste dut baietz. Galdera da, hor ailo aipatu baituzu. Ez da, eta norabide bat ezarri biduzu, ailo eta dailoren artean. Esanez, dailo izan zitekela jatorrizkoa, eta gero D hori berranalizatu. Kontrakoa etzaizu posible iduri? Adibidez, DAX-ekin gertatu den gisako zerbait? Ja, ez zait iruditzen dokumentazioaren gatik gauzta. Algi hori, hau da, alio edo zatekeena hori bakarrik Navarrean agertzen da. Gero nik dakidala ez da sekulan gehiago agertzen orduan. Zuk diozuna izango balitz, onartu beharko nuke, hori oso aspaldiko gauza dela, niri ez zait iruditzen. Eta horregatik esaten duen, ez dela nahikoa Navarra ikustiarekin, azertzearekin, ez gerokoak ere ikusi behar direla. Ez iruditzen zait. Bueno, mila esker Patxi, oso hitzaldi interesgarria izan da. Espero dut hau dana publikatu duzula, ze pilo bat datu daude. Gehienak oso esanguratsuak eta niretzako berri asko ere. Ni, iruzkin bat, eta galdera asko edo iruzkin asko eta galdera asko, baina bietara mugatuko ditut, bai. Agian galdera tikasiko naiz. Hora agertzen da eta oso harrigarria da Prango gero Franco dena, ez? Eta toponimian esan duzu, eta hori mikrofonoan nik uste dut ikusi dudala, Nieves Sánchez Gómez Herreroren, González Herreroren tesia irakurri nuen, eta hor mikrotoponia asko agertzen da, eta bera ere buruari galdera berbera egiten dio, ez? Eta oso arraroa da Frankotik gero Frankora pasatzea. Hori ez euskeraz, ez orduan, hor. Ez otezan hor, bueno, ni pentsatu nuen agian Goldea edo zuk Nafarra ez ditzen diozuna. Navarra, bai. Zeraskiba, bueno, ahoz herrizteri joaten zena, ez ote zuen Franko entzun eta Prango bihurtu. Edo, beste aukera, egon izateke, eta hori ondo lotzen da, uste dut Pinguna eta Bikuñarekin, ez ote daude hor bi tradizioak, ez? Ezken finean, Araban, bueno, hor karbi dago, biak daude, bi ondare hizkuntza dago, askotan ez dut Euskal Herriko erromantzea, Euskal Herriko katalana da,
hemengo romantzea Arabakoa eta ondare hizkuntza da, ez? Ni gaztelaniaz hitz egiten dudanean, Euskal Herriko hizkuntza batean ari naiz egiten, eta ez da kolonizazio baten ondorioz. Bueno, hori gerora dator, ez? Hor ote ziren bi tradizioak, ez? Ez bakarrik, ez dakit, Trebiñon, baizik eta Lautadan ere, ez? Pikuña justu dago euskera gehien hobeto azaltzen den lekua. Hori da galdera, ez ote den hor bi tradizioa. Gero, aipatu duzu, Euskalduntze berantiararen argudio dela, 11. mendean testigatzen dan izen bat, esateko, estarroenan agertzen dena, hori erakusten duela tradizio bat edo, onomastiko tradizio bat, oso azarra, ez? Eta baina hori 11. mendean esaten da, Araban, izen hori etortzen da bakigu nondik, ez? Akitainatik eta Nafarroa zeharkatuz. Baina ez bakarrik estarro, baizik eta baita gendule, ez zeran, gardel, ez? Gardel kasu oso nabaria da. Izen horiek bidaia hartu dute, eta heldu dira ona, guk esaten dugun tartean edo, ez, garaian. Eta nik uste dut alderantzi, ez horiek erakusten dute egiazkoa dela teoria hori, ez? Eta gazoabek garbi erakusten dutela. Eta horrekin lotuta, goldean agertzen dira opaku bezalako izenak, ermu bezalako izenak, ermu, eta horiek ez dut uste euskera batuaren zera lexikoko izenak zirenik, baizik eta bertan padura ere, padura Paul, horiek hemen zeuden, ez ziren etorri. Ez daude Nafarroan ez duzu padurarik ere topatuko. Ez ermurik ere, topatzekotan topatuko duzu agian zera. Gero Arabako euskera zabaldu zen lekuetara, ez? Olibarri dauden lekuetan, eta ez? Amezkoan. Eta datu horiek uste oso garbi usten dutela, 8. mendera baino lehenago hemen egon zen latinizazio sakon bat, eta latinizazio sakon hori leku izenetan agertzen dela. Ez bakarrik leku izen hauetan apelatibo hauetan mezik eta baita ere, tradizio nomastika batean, Maturana, Durana, Lopegana eta guzti hauek, ez, hauetan. Eta horiek, horren erakusle direla. Gero badago beste oinarri bat edo geruza bat, uste dut araia bezalakoa, ez? Oraindik zaharrago geruza bat, eta hori ez da euskera zaharra, hori zotekotan, araikuz araifili, ez, eren kasua bera, eta toriazu daukagu, eta karanka eta karkamo, ez, daukagu, zera, beste... Karkamo, bai. Karkamo, dize. Eta beste asko, ez? Hori da iruzkina. Iruzkina da, galderak dira, bi tradiziona, nik uste toponimo batzuek bi tradizio dituztela, bat erdazkoa, beste euskarazkoa hori tipik izan du da, Nafarroan ere, Irunberri eta Lunbiar, hor garbi ikusten da, Ilunberri zela jatorria, eta gero, erdaraz Lunbiar bihurtu dela, eta euskaraz berriz Irunberri, hori normala da. Eta gero horrekin lotuta, Maturana, Durana, Dura eta hori guzia, hori garbi dago latinetik heldu direla. Hortan inorkestu esaten latinizazio izan zela, kontrako baizik. Kontua da, gero latineko jatorriko izen horiek nola evoluzionatu dutean, eta garbi ikusten da, Bizkaian, hemen, eta toki guzietan, Euskaren barreneko arauak jarraitu dituztela. Hori bez, almike daukagu Bizkaian, erdaraz albonika, ez da, albonika batetik. Orduan, erdaraz gauza bat atera da, euskaraz beste bat. Horrez erran nahi du, garai hartan, latinetik
tik horiek hartu genituena Euskaldunak hemen dela, bai Araban, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, ez bakarrik Nafarroan. Horregatik esaten du nik, Euskalduntze berantear horrek nire ustez ez duela funts haundirikan, eta gutxiago bai, eta gero, latinetik hartu genituen toponimo horiek, Euskaren barrenean, Euskarak dituen arau fonologikoei jarraikiz evoluzionatu zutela, horrek asko esan nahi du. Ez, kontua da, toponimo sortu zen garaian, hemen Euskaldunak ginela, eta orduan Euskaldunok modu batera evoluzionazi genituela. Horregatik daukagu Gernika eta Sondika eta bar. Noizkoa da. Lehengunekoa da, noizkoa da. Nik ez dakit noizkoa den xuxean, baina adibidez Estarroaren kasuan, zuk diozu bai, Akitaniatik etorri zegu ez, Akitanian Janarro zegoen taulakoak, Nafarroan Uztarro, Urtarro, Gaiztarro, Lazkarro, eta hemen Estarro. Eta hauek izen oso zaharrak dira, baina horrek ez du esan nahi Estarro Akitaniatik edo Nafarroatik heldu dela. Bakarrik ez tankera bereko izenak direla, egitura bera dutela, bestik ez. Ez Estarro erronkaritik etorri dela edo Akitaniatik, ez. Ez da pentsature, hemen izen zarra daukagu, antroponimo zarra eta... Bai, eta Iruña ondoen ere bai, baina, a ber, izen guztiak ez dira aldi berean sortu, aldi berean etorri, hor historia ikusi behar da, eta mota askotako izena daude. Eta hori aztertzea, pixka bat diskriminatzea berria zer den, zarra zer den, zergatik etorrela oso zaila da, eta hortan ari gara. Baina nik uste Euskalduntze beranter horrek esan dudan horregatik ez duela. Nahi ustez hori frogatzeko, eta frogatzeko dago, eta zue frogatu behar duzu gainera, ez guk. Zuek duzu, ez. Onuz probandia zuen telatuan dago, zuek probatu behar duzu hori. Akitanian zegoen, begarren mendean zegoen izen bat, 11. mendean agertzen da hemen. Ez, izen hori ez da agertzen. Agertzen da egitura hori, bukaera hori, Janarro esan dut hemen Estarro, Urtarro, Uztarro, Lazkarro, Gaiztarro, toki banatan, toki diferentetan. Aster agertzen, Ez izen bera, egitura bera, atxizki bera. Horre, izen bera balitz ez dakit, baina ez da izen bera, izen diferenteak dira. Bukaera bera, egitura bera dutenak. Gardeleren kasuan garbi dago, Trokon izen kasuan ere, Troko, zuk gainera daukazu zure liburuan, non agertzen da lehenengo aldiz, Troko, ez Trokus. Eta horrela izen asko. Gero, izenak errepikatzen dira. Jo, ni orain Patxi Xabier naiz, jaio nitzenean Francisco Javier, eta Milei ere Javier da, eta zerra nahi du. Milei eta biok zera bereko garela, edo ez dakit. Bai. Hain zuzen, Milei agertuko da, gian hemenik aurrera, baina ez 11. mendean. Milei ez, Javier esaten dut, ez, bueno... Gardele, izen arrunta baldin bazen, izen arrunta nahi dut, izen ohikoa baldin bazen erabiltzen zena, bueno, ez da harrigarria, hemen Araban agertzea, Nafarroan agertzea, beste toki batzutan agertzea. Santzueta agertzen da, Goldean, edo Santzueta hori noizkoa da, hori badakigu, gutxi gara bera, ez? Non kokatu, Santxo, ez? Latinetik heldu dela, bai, gero noiz sortu zen herria, nik ez dakit. Hobeko bezalako bat. Bueno, ez dakit. Nik ez dakit, jakingoa no esango nizuke, baina ez dakidana. Galdera simple bat. Ez zuk ez Julenek aurrekoan, Gasteiz aipatzerakoan, ez duzu esaten garbi izori beste izoiekin lotuta dagoenik. Ez. Julenek ez zuen aipatu aurrekoan, eta zuk Uztaritz edo iparraldeko tradizio hori aipatu zunean, eta aipatu dituzu herri izen batzuk, ez dakite Arangiz edo batzuk, eta Gasteiz ez duzu aipatu. Jakin nahiko nuke bakarrik, ea garbi, zuretzat garbia den Gasteizen izori, ea den besteen antzerakoa. Esan dudan, hori ez duela garbi izaten hori sarean daukazut. Toponiz pensartzen bazara, bilatu Gasteiz, Vitoria Gasteiz, eta ikusiko zu hori sarean dago, eta ja baitu
Zer den Gasteiz? Nire ustez, oinarria Gazte, persona izena da, euskarazko gaztea bera, hori Nafarroan Gaztiain eta, bada. Eta gero bukaera, nire ustez, zera da, latineko genitibua, hirugarren deklinabikoa, gero zabaldu zena, orduko euskaldunek ez egiten latina zen, etzen, haiek hori ikusten zuten, berranalizatu zen, eta erabili zen hainbat persona izenekin, ez? Adibidez baukagu hain bezala latinetik heldu, baina zuriain eta zuritz ere bai, eta olakoak orduan, nire ustez Gasteiz da, Gazte izeneko norbaiten, hasieran lurra edo bazterretxea edo jabetza edo hori, ez? Hori da, hor arazoa da tarteko atxe hori azaltzea, zer izor zaion, zergatik benetan ebakitzen zen, grafema hutsa den, ez den edo zeratik, ez? Eta gero behar bada bukaeran fortitio, zeratik ez den beste toki batzuetan bezala, baina hori Euskal Herrian garbi xamar ikusten da Bizkaialdean eta Araban eta Gipuzkoan iz, neutralizazioa eguzkaren alde gertatu zela eta Nafarroan berriz eta iparraldean beraskoitz, agoitz, ilurdotz eta ostitz eta ez toki guzietan, adibidez Baztanen zetaren alde egin zen, Malderrekan ere bai, hor pixkat ikusi behar da, baina hori nahiko alabeharreko kontua dela iruditzen zaite, baina berez patronimian daukagun gauza bera, latineko genitibotik atera den hitz, hori da nire ustea. Orduan besteik ez badago, bukatutzat emanen dugu edo, bai, bale ba.